FR bezala ezagutzen dela, gaztelaniatik datorren rozamiento bezala definitu zen bere egunean, eta orduan erabiltzen dugu euskeraz ere FR bezala, fuerza de rozamiento. Marruzkadora indarra, FR, izango litzateke marruzkadora koefizientea bider gorputxak sentitzen duen normala. Vale. Ikusiko dugu lehenengo zer dan marruzkadora koefizientea edo mu letra greko hau. Mu, marruzkadora koefizientea, bi eratakoa izan daiteke. Naiz estatikoa, naiz dinamikoa. Izenak dinoen bezala, estatikoa erabiltzen da gorputxa geldi dagoenean. Ez bada lortzen gorputxa mugitza, marruzkadora koefiziente estatikoa kontuan hartu behar dugu formulan zertzeko. Baina gorputxa ja mugimenduan badago, orduan marruzkadora koefiziente dinamikoa kontuan hartu behar da. Zein da honek biak betetzen duten ezaugarri bat? Marruzkadora koefiziente estatikoa beti dala marruzkadora koefiziente dinamikoa baino handiagoa. Badakigu zer da marruzkadora koefizientea. Baina, eta normala? Normala da zoru batek edo zer horma batek edo zer gorputxaren aurka dagoan edo zer eragiten duen indarra gorputxaren pisuaren aurka. Hau da, gorputx batek pisua sentitzen du beti, gravitateagatik. Baina, normala ez bazegoan, lurran dagoan kutsa hau lurran egotagatik, normala ez bazegoan, berantz jauziko zen. Normala da lurrak gorputxaren gainean egiten duen kontrako indar bat. Baina ezin da pisua baino handiagoa izan bez. Pisua baino handiagoa bada normala, gorantz joango zen gorputxa eta flotatzen hasiko zen. Ez luke logikarik ukiko. Beraz, normala eta pisua berdinak dira zorua zuzena denean. Zorua plano inklinatu bat bada eta kutsa bat jartzen badugu plano inklinatu baten gainean, ja pisua eta normala ez doiaz norabide berdinean. Baizik eta angelu bat sartzen da kontuan haien artean eta ja ez dira berdinak. Zeintzuk diren badearentzat isa eta i ardatzak. Guk beti erabili ditugu lurzoruarekiko perpendikularra den i ardatza eta lurzoruarekiko paraleloa den isa ardatza. Baina orain, lurzorua ez dago guk ezagutzen dugun lurrarekiko paralelo, baizik eta alfa angelu bat du. Beraz, gure plano inklinatua, orain gure plano inklinatuak bere isa eta i ardatz propiok ikiko ditu. Kasu honetan, hemen ikusten ditugunak direla. Hori kontuan hartu. Ikusten duzuenan p isa eta pi edo olako gauzaren bat, plano inklinatuaren isa eta i izango dira, bale? Bigarrenez, alfa angelu bat dago plano inklinatua adierazten zenbatekoa den bere angelua. Baina, alfa angelu hau oso garrantzitsua da eta beste nonbaiten ikusi daiteke. Eta da hemen. P pisua orain bi zatitan banandu beharko dugu. P isa eta pi ardatz berrietan. Kalkuluak egiteko. Eta pi eta pi isa kalkulatzerak orduan, alfa angelu hau honen berdina dela kontuan eukin behar dugu. Hau oso garrantzitsua da. Zergaitik? Guk kalkulatzerak orduan p isa eta pi zenbat diren, p modulua bider kosinu alfa izango delako. Eta p isa bardin p bider, kasu honetan, sinu alfa izango delako. Bai, ez da? Azken finean, alfa angelua 0 bada, hau da, lurzoru bat badaukagu, p osoa pi izan behar da. Eta zer kalkulatu behar dugu, marruzkadora indarra jakiteko zenbatekoa den. N indarra, reakzio indarra. Eta ikusten duzuenez, betiko n-a, peren berdina zena, ez da izango plano inklinatuan agertzen dana. Plano inklinatuan, n egongo da pi-rekin erlazionatuta, eta ez p-rekin. Plano inklinatuarekin eragiketak egiterakoan, hartzen dugu kontuan, pi eta peren arteko angelua, plano inklinatuaren angeluaren berdina dela. Baina, zergatik hori? Inork ez dago azaldu edo, batzutan ez da argi geratzen. Hemen
grafikoki ikusiko dugu zergatik gertatzen den. Matematikoki oso erraza da kalkulatzea ere, baina bakarrik egin behar dena da jakin. Ez da jakin behar, ez da gauza bat atera behar dela matematikoki. Jakitagaz nahiko da. Beraz, hemen ikusiko dugu grafikoki zergatik hau betetzen den. Kontuan euki. Plano inklinatu bat, da lurzoru bat, angelu bategaz. Beraz, lurzoru bat tukiko bagenu, PI eta P berdinak izango lirateke. Angelu txikitxo bat jartzerakoan, orduan PI jadanik ez da Pren berdina. Baina, klaro, lurzoruan P eta PI berdina baira, angelu txiki bategaz, haien ezberdintasuna txikia da, ikusten duzuenez. Angelua, alfa bi angelua, kasu honetan, bigarren marrazkian, handiagoa denean, PI eta Pren arteko ezberdintasuna handitzen da. Eta kasu honetan, hirugarren plano inklinatuan, alfa 3 dekogula, alfa 3 hau ja nahiko handia da, eta ikusten duzuenez, PI eta Pren arteko ezberdintasuna ere nahiko handitu da. Eta estremora bagoaz, eta ikusten badugu horma bat, alfa 4 angelua posible hori 90 gradukoa izango litzateke, eta PI eta Pren arteko ezberdintasuna ere 90 gradukoa. Higidura zuzen uniformean, bi gauza betetzen dira. Azelerazioa nulua dela, A bardin 0, eta bataz besteko abiadura, aldiuneko abiaduraren berdina dela puntu guztietan. Hau da, azken finean errezago esan da, abiadura, V, konstantea dela momentu guztietan. Eta horregatik ikitzen garela lerro zuzen batetan. Horregatik ditzen da higidura zuzen uniformea. Ondo. Horregatik, bataz besteko abiaduraren formula erabili daikegu momentu guztietako abiadura adierazteko. Beraz, jadanik ez da izango VB bardin delta S zati delta T, baizik eta V, puntu guztietako V. Eta lerro zuzen batetan igitzen garenez, delta S, delta X bezala jarri daikegu. Isa ardatzeko zuzenean mugitzen dalako gorputza. Beraz, formula hau ekiko geunke, V bardin delta X zati delta T. Distantzia aldaketa, zati denbora aldaketa. Formula hau apur bat aldatuz eta delta T biderkatzen pasatzen badugu, lortzen dugu delta Isa bardin V bider delta T. Eta zer zan delta Isa? Distantzia aldaketa. Hau da, amaieran daukagun distantzia, X, ken hasierako distantzia, X0, lerro zuzen batetan. Eta, hau da, bardin, abiadura puntu guztietan, konstanta delako, bider delta T dala denbora aldaketa. Amaierako denbora, ken hasierako denbora. Eta parentesi artean jartzen dugu, V delta T osoari biderkatzen dagoelako. Naiz teri, naiz T0 hori. Beraz, formula apurtxu bat txukuntzen badugu, lortzen dugu, Isa 0 beste aldera pasata, hemen ken bezala dagoanez, beste aldera gehi bezala pasatzen da. Beraz, Isa bardin Isa 0, gehi V bider T ken T0. Eta formula hau da higidura zuzen uniformearen formularik garrantzitsuena. Hau da, ariketak ebazterakoan gehien erabiliko dugun formula. Eta ikusten duzuenez, nahiko luzea da eta apurtxu aldi osoa iruditu daiteke hasieran, baina azken finean beste bideon ikusi genduen bataz besteko abiaduraren formulatik dator, oso simplea dela. Bakarrik egin dugu, zatitzen dagoana biderkatzera pasatu, eta delta Isa eta delta T banandu hasiera eta amaierako magnitudetan. Hasierako eta amaierako distantzia, hasierako eta amaierako denbora. Eta lortzen dugu formula polit hau.